Familia enpresen jarraikortasuna, berriz enpresa programa. Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin, Garen enpresaren elkartea eta Kaiz Interna arteko lankidetzaren bitartez, familia enpresen jarraikortasunean eragina daukaten lege, faktore eta oztopoen inguruko proiektua burutzen ari gara. Dakigunez, berriz programa Eusko Jaurlaritzatik eta Merkataritza Ganbaratik bultzatutako programa bat da. Merkataritzaren, ostalaritzaren eta ostatuei zuzendutakoa da. Enpresa hauen jarraikortasuna errazteko helburuarekin. Programa bizia eta martxan dagoena da. Oinordetzaren kudeaketarako erabilgarria diren aspektu askorekin. Enpresako oinorretza prozesutan aholkatuz eta bideratuz. Gainera, programa honek beraren web orrialdean enpresen oinordetzaren eskaintzak eta eskaerak inskribatzeko aukera eskaintzen du. Hau da, alde batetik oinordetzaren beharra daukaten enpresak eta bestetik jada sorturik dauden enpresei jarraikortasuna eman nahi dien edo horrela interesaturik dauden pertsonek. Programaren analiziak adierazten digu, politika publikoen ikuspuntutik oso jarduketa baliagarria eta positiboa dela, baina hobekuntza desberdinak egiteko aukerak ikusten ditugu, bai programa honen barnean, baita politika publiko gehigarrien bitartez ere. Batez ere, enpresa portzentai handiagoa heldu nahian eta burututako ekintzetan gehiago sakonduz. Bereziki, aurretik adierazi bezala, jada garatuta dauden ekintzen hobekuntzan jarri nahi dugu indarra, ondorengo esparruen bitartez. Programaren hartzailea gehitu, interesatu potentzialen datu base bat garatu, aplikazio espezifiko bat sortu, eta sustapenen programa, prozesuak errazteko bideratuak izan daitezela. Programaren hartzailea gehitu. Berriz programa, merkataritzaren, ostalaritzaren eta ostatuen sektorei bideratuta dago. Beraz, Euskal Autonomia Erkidegoko egitura ekonomiko sektore garrantzitsu asko programatik baztertuta daude. Horregatik, beharrezko ikusten dugu programaren hartzaileak gehitzea beste ekintza gehigarri batzuen bitartez. Modu honetara, eskaintza eta eskaerak ugaritu egingo ziren web orrian eta bestalde, erakunde publikoen informazioa orokortuago bat lortuko lukete, non datu hauetatik bideraturiko datu base bat orokortu bat eta irekiago bat egiteko aukera izanez. Gehigarri honen bidez, programaren eraginkortasuna handituko litzateke. Datu base baten sorrerarekin, epe motz batean, oinorde aurkitzeko zailtasuna daukaten, enpresen erregistro sistematizatu bat lortutuko litzateke. Honek, eskualde bakoitzaren gabeziak eta beharren oreka eta kontrol bat eramateko lagundu dezake. Modu honetara, desagertzear dauden enpresak kuantifikatu ahal izango litzateke, eta informazio honekin, martxan jarri lurralde eta momentu bakoitzaren araberako aktuazio planak. Mankomunitatearen eta garapen agentziek egindako jarraipenaren bitartez lortutako informazioarekin, eta berriz programa bertan inskripzioen bitartez lortutako informazioarekin, datu base hau aberastuko litzateke. Sektore agente gomendatzen dute gailu guztietarako balio duen aplikazio bat egitea. Herritarrei programaren erabilera erraztu eta sinplifikatzeko helburuarekin. Modu honetara, eskaintza eta eskaera inskripzioak egiteko bidea murrizten eta errazten da herritarrentzat. Aplikazio honek erosotasuna eta gertutasuna eskaintzen du, eta modu honetara herritarrak ez dauka instituzio publiko batera joan beharrik inskripzioa egin ahal izateko. Gaur egun, programa berrizen kudeaketa merkataritza ganbaritatik egiten da, baina programaren gehigarriaren ustezkoan, egokiagoa eta eraginkorragoa izango litzateke programaren erabilera praktikoa deszentralizatzean. Programaren matrizea eta kontrola merkataritzaren ganbaren bitartez egin ahal izango litzateke, baina kudeaketa eta erabilera praktikoa mankomunitate eta garapen agentzien bitartez. Horrela, egin beharreko aldaketak eta gune bakoitzeko ezaugarrien araberagoko egokitzapenak egitea erraztuko luke. Gainera, garapen agentziek eta mankomunitateek web orrian edo aplikazioan egindako publikazioen jarraipen bat egin beharko lukete, bertan ezarritako eskaintzak eta eskaerak egiaztatuz. Modu honetara, eskualde bakoitzeko enpresekin gertutasuna lortzen dugu eta baita programaren eraginkortasuna areagotzea ere. Interesaturik dauden bi aldeen arteko erlazioa egin ondoren, eskaintza burutu duenaren eta eskaera egin duenaren artean, plan honek eskaini dezake diru laguntza jakin batzuk, enpresaren jabeari edo jarraikortasuna egiteko prest dagoen pertsonari. Diru laguntza hauek eskaintzailearen kontratazioa errazteko bideratuta egongo liratezke. Eta horrela, oinordeak egungo titularrarekin batera, beharrezko denbora tartean negozioaren gakoak ikasi ahal izateko. Diru laguntza hauek, oinordea enpresan barneratzeko lagungarriak izango liratezke, eta aukera emango lioke negozioaren funtsezko aldagaiak baloratu, ikasi eta ulertzeko. Honekin batera,
bide egokia izango litzateke oinordearen formakuntzarako. Modu honetara ere, enpresaren jabeak etapa konplikatu batetan beste pertsona baten laguntza izango luke. Hau da, oinordetza prozesuan eta erretiroaren denboraldi konplikatu horretan beste pertsona baten laguntza izanez. Bestalde, bere enpresaren jarraikortasuna bermatzea lagunduko lioke ere. Oinordeak jabearen bitartezko formazioa jasoko luke, hau da, negozioarekin jarraitzeko tresna egokiena izango litzateke. Oinordeak aukera izango luke hornitzaileak ezagutzeko eta fidelizatzeko, baita bezeroekin erlazioak egin ahal izateko.